Gaurtik hasita, abenduak 8 eta domekar arte, 11 arte, akingo ditugu eszenatokian, hemen San Agustin Kulturgunea, arte eszenikoen gunea bihurtuko da. Izango diez 12 talde, amendik paseuko diezenak, 3 egunero, 9 ikuskizuna ingo diez egunien, guztira 29 emanaldi 4 egunetan, eta goizeko 12:30 eta gabeko 8 arte, aukera dago antzerki edo dantza pieza laburtxo bat ikusteko aukera dago. Doaini da, aforoa dago, eta nahi dabenak ikusi aldauz pieza bi, edo 3, edo dana dalakoak. Gonbidaten dugu mundu guztia, eszenatokira etortzera. Zer egin dezaket egunean zehar? Jose, hemen hainbat jarduera daure egiten. Eta presoen erreformaren eta berreziketaren alde egiten dugu lan beti. Pieza laburren erakustaldia hasi ginen 2019an, eta gero pandemiarekin moztu egin gendun eta gogoa genuken berrido 2019an hain ondo funtzionatu gaben formato horrekaz hastia. Azkenien Euskal Herriko 12 talde pasetan diez, talde batzuk oso urte pilo badaro esena programatzen, tartean izenleke moduen edo Mikel Martínez, eta oso jente berri asko, jente gazte asko, adibidez pabellon 6ek pieza laburren erakustaldian eiken dan irabazleak, bai publikoaren saria lortu zutenak, bai aktore honenaren saria lortu zutenak, oseak denetarik egongo da, eta bai jente barria, bere lehen ikuskizuna egingo duen Garazia, Baldrez, Pole Dance, ikuskizun bat sortu duena hemen egiteko igandian. Osea, pentsetan dut, oso dago umorea, dago drama, dago monologuak, dago bertsolariak, dago apurtxo bat anitza izan daikela saiatu gara. Azoka baten sartzia igual orduterdiko emanaldi bat ikustera, ez da proposena. Ekitaldi pilo bat daukazu, lagun pilo bat daukazu kanpuen, eta igual horregatik pentsatu gendu 2019an formatu hau oso egokia izan altzela horretarako.